Gabiri bezalako herri euskaldun baten zerbait naturala dela, ia hemen euskaraz bizitzea eta bertan integratzeko pauso handi izango litzakeela. Bueno, nik uste herrin bertan ikasteek lehenengo abantaia edukiko lukela nola herri txikiegean hemen nahiko tratu pertsonalizatu ematen dela, eta orduan hor euskera, zure euskera mailan arabera emango litzake klasea, eta bertan zuk aurrea pausok emateko aukera gehiago edukiko zenituzke, eta gero aparte herrin bertan zaren einen, betire herria gehiago inguratzeko arrazoiak emate izkizu, eta herrin parte sentitzeko arrazoi gehiago ezkezula esan dike. Bueno, Pili-Lerma naiz, Gabiri herri oso politia da, jende oso ona eta oso jatorra. Etxetik gertu dauket, etortzeko honea ikasteko euskeraz, eta euskeraz behar da. Hemen bizitzeko behar da. Legazpin iten de lanak, iten dut etxe baten, 3 umekin, eta ni pentsatzen dut umekin inbar da euskeraz, eta gaina horregatik ikasi dut euskeraz. Lehen dakit bizkat, baina guain umekin hobeto ibiltzen naiz, eta hobeto hizketan iten naiz berekin. Aurten taldetxo atatzen dugu euskaraz ikasteko eta... Bai, herri politia da, jende gaztea da, gogoa dauke erakusteko, eta jende etorri behar da. Bai, eta gaina animo horrekin, betire, gero pintxopote batzuk eta merienda batzuk itxeko ere Hori, aprobetxoko dugu. oso ona da, hori. Soziedade